¿Egunon danoi? ¿Entzuten da? ¿Eñok aldago esan ezer? Ah, vale, ondo, eskerrik asko. Vale, bueno, ba, ia. Kazetaguneko beste itzaldi bet, bale, zure zuzeneko itzaldi bat. Eta, bueno, ba, gaurkuen, zure smartphonea prest izateko itzaldi txikitsu bet izango da, ezta? Bueno, txikitsu bet, ordu betekue gitxi gora bera. Zer baino lehenago, egunon, dan hori, ba, hemen gauz, kasetagunie, ba, zeuen zalantzak eta, ba, konponduteko edo zer den, bale? Bueno, sin más. Arazo txikitsu batzuk okindotez orain, teknikuek, eta horre etxin nola purtsu betonen. Bueno, ezer baino lehen, beste itzaldi, urrengo itzaldi zeri buruz egingo berba, eta, bueno, euren datak eta orduek eta dana, bale? Zeintzuk izango dizen eta guzti. Apuntetadak otez. Bale, ustailaren bizen, egun bi barru, ostegunien, atzaldeko zeiretan, erosi etxetik irten gabe, erderaz izango da, bale? Eta YouTube-etik al izango zu ikusi, hau honen moduen. Bigarrena, o urrengue, izango da, Uztailaren zazpizen, aste hartien, bale, San Fermin, bale? Gauzen interneta, euskeraz, atxaldeko zeiretan, bebai. Eta Uztailaren bederatzi zen, amaiketan, goizeko amaiketan, eziketa eta segurtasuna interneten, hau bebai erderaz, bale? Gudot esan, bizen euskeraz, oza, bizen erderaz, bale? Zazpizen euskeraz eta bederatzi zen, ozta bere erderaz, bale? Gure itzaldi guztizek YouTube-etik ahal izango zuie segidu, bale? Ahal izango zuie jarraitu. Eta, bueno, badoain eta hori dana. Bueno, hau dana esan da, baguez itzaldi zegaz, bale? Bueno, ba, gaurko itzaldize, ez adoten modu nazikeran, zuen smartphonea prest izateko izango da, bale? Truko txikitsu batzuk, edo, bueno, kontuen izan behar duzen puntu batzuk, ba, kontu nahi, bale? Bueno, guazen lehenoko diapositibagaz, honek izango diez puntuek, berba ingotezen ari buruz, bale? Bueno, sarrera txubet asko gara, baterize, smartphonearen memorize, aplikazioak eta optimizazio tresnak, bale? Bueno, sin más, hemen nik azalduko tezen gauzek izango diez zeuen Android batez bet, Android telefonuen edo smartphoneak ondo okitzeko edo hobien eguneratute okitzeko, bale? Guazen sarrera txugaz, bueno, ba, smartphone guztizek, okibidauie mantenimendu txikitzu bet, bale? Jende asko, kestauie eitzen, da gero, zer pasaten da, memorize, beteta dau, baterize, kestau funtzionaten, edo, holako hainbeste gauze, bale? Oh, ezin jotatara argazkirik, ze memorize beteta dau. Bueno, sin más. Itxaron, segundo txubet, bale. Ah, bueno, bako zuien zalantzak, zer baino lelo, zalantzak askaning gorako, bale? Mesedez, askaning gokuen, bako zuien galderaren bat, ba, zango txutie edo zer dan. Bueno, guazen. Smartphoneak diez gaur egunien dakun objekturik eta garrantzitsuenetarikuek, bale? Gaur egun, egunero ibiltzekuek, ba, ibiltzen duzen objektutatik, hobiena ez. Bihar dune gehien, bale? Zeitzik, ba, honegaz, smartphoneakaz, guk beste pertsona batzukaz kontaktaten du, bai, dei baten bidez, edo WhatsAppen bidez, edo correos, edo kamara erabili gudulakon, edo jolastu nahi dulakon, edo biharrerako, edo lanerako, bihar dulakon, edo zer da. Bueno, orduen, lehenengoko puntu, hemen, smartphoneen hobekuntza jarraitua, 6 hilabeteetan modelo berriak, zer gu dau esan honek? Ba,
esan dutena lehen, bihar izana dakulez, haunena erramintena edo tresnana, firmek edo fabrikek edo enpresak, telefonuen enpresak, hau badakizie, eta orduen zeritzen dauie, ba, gitxike, hobetuten zuten diez, euren portafolio edo euren, euren produktuek, bale? Zer gu dago esan? Bueno, urtea zikeran, tanda handi bet izaten du hainbeste telefonotakuek. Osa, modelo asko, barrizek, hainbeste obekuntekaz eta urteten diez. Ba, lagoko urteko iru hilabetietan. Itzi gora bera, iru lau hilabetietan urteten diez telefono barrizek. Eta gero, zei hile pasaten diez, da irailerako gitxi gora bera, irailen edo urrireko beste tanda barri betazten da, bale? Noizbait esan da, ba, abuztuen bebai, bai, bueno, sin más, zer gudote esan honegaz, ba, Samsung, adibidez, Samsungek urtea zikeran beti ataten dago Galaxy S amar, Galaxy S hogei, holangoren bat, ezta? Beti S familikue. Eta zer itzen daue urri zen, edo abuztuen, bueno, abuztutik aurrera, familia note ataten daue barri ze, bale? Antxinen, okitxe zauen, bueno, sentido apurtxu beto okitxe zauen, ze txik, base, ataten zauen telefono txiki ze, urtea zikeran, eta gero telefono handize, pantalla handize gaz, urtea kabukeran, bale? Gaur egunien danat izan txekuek eta bueno, ba, hobekuntxe apurtxu bategaz edo hobetu duten daue puntu bat edo zer dan. Neko ondo duten da, bai, bueno, guk ez daku zeitzik egon zeigilerik zeigilera aldatuten telefonue, bale? Da, hau da, bigarren puntue, smartphoneen bizitza baliagarria. Bi urtetik aurrera, bost urte arte edo gehiago, bueno. Nik esango nuke, iru urte gehizen ez, izango leki dela, bale? Gehizen ez, kasu batxutan, eta beste kasu batxutan, ba, urte bi baino gitxiago. Zetxik, ba, bueno, badagoela kongentie, ni saltuten nahi hemen, urte, do urte terdirik, urte terdire, aldatuten dutela, bale? Aldatuten du, amazortzi ye. Hiletan, ba, ja, telefono barri bez. Zetxik, bueno, nire kasuen, ba, zitiko, bueno, sin más. Ba hori, aldatuten da, bueno, aldatu, euren bizize urte birik, urte bire izaten da, gitzi gora bera, edo iru, bale? Eta hemen sartuten da baterizen egoerie, edo memoriz, gitzi, o memoriz, memori barik geratu bagara, edo zer dan, bale? Bueno, sin más. Hone gauzek pasaten diez. Edo, ba, hau gudulakon kanbize. Zeitzik, ba, politxa bedalakon, obi hau edalakon, kamara obi edako lakon, edo zer dan. Bale? Ze pasaten da, bueno, ba, alan da guztibe gure objetibu ebadan telefono bat mantenitie hainbat urtetan, honen tresnan erabilera egokizein bihar da. Bale? Eta hau izango da, guk enbiko dune, bueno, urrengo diapositibetan azalduko dena, itxi gora bera, bale? Ze, jende asko, kezadoten modun hasik eran, bebai, ez dau behituten, beran memoriz, ez dau kontu nartuten, bateririk ez ezer, da, bueno, bagero askanien, ba, topaten diez, telefono apurtu bategaz, edo ez da gana funtzionaten, edo ez da nabiztuten, sin más, bale? Bueno, bateriz egaz asko gara, bale? Hemen, lau galdera dauz edo lau puntu garrantzitsu dauz, bale? Eta, bueno, beti galdetuten zuien gauze batxuti ez, bale? Lehen amauko kargan, hemen ekarten dauen non moduen, zortzi eta amabi orduko bitarteko lehen karga enbier da, ez, bale? Ez, ez da enbiar. Zeitzik, bueno, hau gauze txubeta apunteta dagotena, bale? Antxinen, ba, esaniko izaten smartphoneak, izaten zan dizeniko Nokia tipiku eta olakuek, baterizek nikel kadmiokuek izaten zan dizen, bale? Orduen, beste material bat izankeran,
kontu handizega zegon bigaran ba hori bateriz zainduteko eta hori. Gaur egunien litio ion litioko bateriz etiez eta bueno, apurtxu bet guk gudun moduen alduz erabili. Bai, ananda guzti be puntu batzuk bai okin biduz kontuen, vale? Bueno, hori, sortxi eta amabi ordu bitarteko lehenengo karga bihar dauie, oza, erosten duniko telefono bat sortxi bi ordu imen bidu kargaten, ez, bale? Ziklo motxeko kargak izan bidiez, bale? Ordu bikuek, itxi gora bera, badauz telefonuek, edo badauz smartphoneak ordu betien ja kargata dauzenak, ba, bueno, ordu betien kargata dauen, hobeto, bale? Edo gitxi hauen, bebai, badauen, ba, hobeto, ondino. Bigarren pasue, o bigarren galderie, baterizen bizitze baliagarrize. Hiru eta bost urte bitartien, bai, beti izaten da erabiltzaileen arabera, bale? Jolasten, edo topera telefonuegaz. Inoizkotan ez zuie ikusi zeuen telefonue berotute, bale? Ez zuie ikusi berotute ibilze gero, hainbeste ganera. Bueno, ba, horrek itzen dagoena da baterize kaltetu, vale? Ez dut esango estana berotu bihar. Inoiz, vale? Ba, egin bihar badan, ba egin bide. Jolastuten bazauzen begai, ba jolasten ongo zara. Edo erabiltzen bazauzen kamarie eta erabili bihar bazun kamarie eta berotuten badan, ba lo que hay, esaten da moduen. Bai, jakin deizuien, ba gerota gehiago erabili edo gerota topera hau erabili, baterize txartu ingo da, eta, bueno, bizize laburtu ingo da txola. Sin más. Bueno, hirugarrena esaten da, smartphonea biztuta edo itxali, bueno, smartphonea biztute edo itxalita kargatu behar dugu, bardin je, bale? Ez da ardure, ez da onbiar edo amatata edo biztute, zeuk nahi zun moduen gaur egunien, dakusen kargadorakaz eta dana, ez da arazorik, bale? Egize da, igual, amatata bako zun, harin hau kargako dagoela. Bai, ez horren harin hau, oza, ez hainbeste harin hau, bale? Igual, ba, ordu lau den harin hau edo, bos minitu harin hau. Gaur egunien, biztute, badauen telefonuen, neurien moduen, ontsen momentuen, biztute dagoela, bai, pantai egaz amatata, karga ingo dau bardin, denpora bardinien, orduen, ez dau arazorik. Berotu ingo da, bardin, berotuko da amatata edo biztute. Bai, beste kasu bet dabe bai, zuk amatata badakozun, itxalite badakozun telefonue, eta kargaten azten bazara, bera bakarrik biztuko da. Ez pantailie, sino bera telefono guztize, orduen, ezin jokin amatata eta kargata, bale? Osa, ez dako zei txik egon. Bueno, da, laugarrena. Bueno, ze karga gailu balizo dauie. Hemen kasuen, hemen ekarten du, hemen imitzen du moduen, edo zeinek balizo dau, baina telefonarekin datorrena erabiltzea gomendatzen da. Bai, hori holan da, guk lehengo telefonuen kargagailu badaku eta albadu erabili, aldu erabili, ez dago arazorik, bale? Baie, kargagailu bakotxak beran teknologize dako, bale? Batzuk dakoie quick charge, beste batzuk wrap charge, eta beste batzuk ez dakoie zer garga rapida, eta holako gauzek, eta telefono guztizek ez diez kompatibliek, bale? Bueno, hemen kasuen, zer inbidu, bueno, ba, erabili, zeitzik, telefonuk berak limiteko dau, edo mugatuko dau, zenbat energi bihar dauen. Orduen, ba, ez dau arazorik. Badan, kargagailu potente bat, telefonuk bakarrik hartungo dau, bihar dauena. Badan, kargagailu laburre edo txikitzue, ez dauen emoten potentzia handirik, berotu ingo da, telefonuk gehiz hau bihar dau, bai telefonuk berak ez dau, berak telefonuk ez dau okingo arazorik, bale?
deskargako da, astiru hau. Vale, bueno, urrengo pasue, urrengo diapositiba, vale? Eta hemen, zer azaldukot? Ba, zelan aurreztu baterize. Gauze logikuet diez, eh? Hori badinotxuti, ontxerik. Gauze logikuet diez. Zuzenena edo, bueno, zuzenena, direktuena, hobeto esan da, eta telefonu ekarten dauen funtzio guztizek amata. Itxali, bale? Wifi ze, kendu. Bluetooth ze, kendu. Kokapena, kendu. Eta holako gauzek, ba, bateri ze, zuteko zurgatute nahi harin, bale? Alan da guzti be, wifi ze, etxien, kentxie wifi ze, ez dako zentsurik, bale? Zetxik, ba, ziurrenik etxeko wifi ze erabiltzen gauzelakon. Edo gure telefonuek etxeko wifi ze erabiltzen dagoelako, bale? Jano, segundu txubet. Bale. Horain bai. Eguzkizek arpizen emote zauen da. Oso txerto. Bueno, ondo ikusten da, ezta? Txerten ba. Bale. Izoztute be bai? A ver. Vale. ¿Izoztute dau ontxe be bai? Bai, entzuten da, ezta? Bentsat. Gitxi gora bera. Vale. Ya. Ba, segundo txubet. Ba, ez da itxer izango dan. Ya. Bale, ondo entzuten da. Bueno, bentsat, so zer da. Bueno, ba, jarraitu ingot apurtxu bet bentsat, bale? Garrantzitsuena ez da neure arpize, garrantzitsuena da ikusten dana pantailen, bale? Nire arpize gertako zer ikusirik, bezaz. Ba, bapes. Bueno, ba, bateriz aurreztuteko ez da funtsinu kamata, wifi eta dana kendu, bai, etxin bagau zen wifi kentxi ez dako zerik, ez dako zentsurik, bale? Kokapena kentxie, ba, bai, etxien basau zen, ez dako zuz etxik, bai, klaro, etxien basau zen be, zer pasaten da, zukan zulera bili kargagailu, bai, eta, bueno, bai, bueno, ez dau txarto, bale. Hombre, lo eitzek orduen wifi ze kentxin badun, ba, wifi ze baino, egaldi modue imitzen badun, ba, bai, baterize aurreztuku, edo bateririk ez du erabiliko. Eta, klaro, gu logauzen bitxartien, ez du lezeingo telefonoz berba, edo WhatsAppetik berba, ba, bueno, todo bebai. Bale? Zelan kentxien hau, normalien, eta esango normalien, ba, telefonue hartuten duen momentuen, bale? Hartuten duen momentuen, goitxik bera dakun, bueno, goitzen dakun barra, goitxik bera sakatuten du, eta hemen, edo, horretzen ikusten zuien moduen, pokoi batzuk urtengo diez, bale? Wifi, ubikazion, sonido, depende, euskeraz edo erderaz badakun telefonue, edo, inglesez, alda izan, bai, edo frantxezez. Bale, bueno, oso agili, bara dindu, ez tedo zein izkuntzatan. Bertan okinguz, interruptorak deitzen dizen botoitzuek, bale? Ba honek, biztute daku zenak, normalien alduzken du. Bai, klaro, zer pasaten da? Gero, geube bai, gogoratu bigara zeintzuken du duzen, imitzeko bueldan, bale? Gero bai, dau modu bet, apurtu bet baterize aurreztuteko eta da modo lektura edo modo notxe edo modo holako moduek dauz gure telefonuen pantaile ilunduteko edo argi gitxiago moteko, bale? Ez dako modo lektura eta modo notxe ez da bardine, bale? Bai, bueno, honek modo lektura batez be gure begizen txako da, bai, modo notxe AMOLED edo OLED
teknologiko pantailek dakusen antzako ondo dator zitzik dana badan baltza, gure pantailek bakarri biztuten da marrazkize edo letran pixelak bakarrik biztuten diez. Vale? Baltza badan osorik, bai bakarritaku tekstu bet, ba, tekstu bakarrik biztuten da, ez pantaile guztize. Beste teknologizek, klas, ba, LCD edo IPS teknologizek dakoien telefonuek, ba, bai, pantaile guztize biztuten da, naiz eta baltza izan. Bai, HQE baltza izan osorik, sin más. Bueno, beste gauze bat kontu hartu bidune, bat irize aurreztuteko, eta hau, bai da, garrantzitsue, eta ez bat garrik baterizentzako, da, bueno, hemen aplikazio berriak dakar, bai, bueno, zuk aplikazio bat erabiltzen zuniko, eta bertatik urteten zuniko, botoi betaku, hemen ekarten dauen moduen, eskerretan, edo, batzutan eskoitzen, esaten da moduen aplikazioen recientes, edo, holango izeneko botoi beta gaur egunien, gestu batega bai alda izan, edo botoi egaz, edo, bueno, zer dan. Vale, hori, horrek ez dako zeriku, ez dako ardure. Bai, alduz ikusi, ze aplikazio erabili duen orain arte. Vale? Orduen, zer inbidu honekaz? Ba, imagine, kalkuladora, hemen dauen moduen, erabiltzen dule azkena, eta ez du erabiliko gehiago. Bueno, basatuten gara, hor botoien, eta albo batera, bota bidu bera aplikazio sarratuteko. Zetxik, ba, ze hau aplikazioe biztute geratuko da telefono barruen, eta honek ingo dagoena da, baterizek itxike jan, bale? Multitarea dizelako honek telefono, gaur egunien bai, eta hainbeste RAM daku telefonoen da, bueno. Ba, guzamarik algara egon ba hori, biztute joko bat edo zer dan, eta joko batek adibidez bateria asko kentzin dau. Bateria asko esaten dau. Orduen, hobiena da, kendu. Eta RAM, memori RAM-erako, bebai, ona da, zitzik, zu kentzien bat zuzen, horrek aplikazio guztizek edo ize guztizek, ustu ingo dazku eta hobeto esungo da bera telefonue. Bare, eta beste gauza da, apunteta dakoten moduen, dauz, badauz aplikazio batzuk, ez dizenak zarratuten inoiz. Naiz eta hortik kendu, naiz eta hortik listetik kendu, biztute geratuko diez. Bale? Biztute geratuko diez. Zeintzuk, esango zio, joe, obaia. Bueno, hemen geratuko dizenak biztute, normalien izaten diez WhatsApp, Telegram, Gmail eta korreoko aplikazio. Zeitzik, ba, horrek notifikazio push dakoialako. Bale? Honek zer gudau esan, ba, momentuko notifikazinuko kinbidu zelakon. Ba, WhatsApp bat bialduten dozkuieniko segiduen duten dozku, ez da? Ba, horretarako da. Ez tiza mataten. Totalmente. Bale? Batxutauz, ba, bertan dauzenak, edo telefonu bera. Zu hori deitzuten txuieniko, deitzuten txuie, eta elduten da txuie deize. Bale? Hori, ez da amataten. Bueno, eta zer gehiz hau dau baterize aurreztuteko? Ba, ize, telefono guztizetan, edo behintzat gaur eguneko telefono guztizek, dakoien modu bet, ba, energia aurreztuteko, bale? Juten gara, esarpenatara, nire gailua, eta energia aurreztea. Edo, esarpenak bateria energia aurreztea, edo, ajustez bateria ahorro de energia, edolako gauze bat, bale? Zer itxan dago honek? Zer itxan dago modu honek? Bueno, ba, ekarten dago modu neskerretan. Gure prozesadora, gure telefonun prozesadoran errendimendue bajaten dago. Edo, maila bajuen mantenduten dago, bale? Gero, pantaili bebai okingo dau, brillo gitxiau edo argi gitxiau, bale? Eta vibrazio bek enduko dau, normalien. Gero bebai beste gauze batzuk eitzen dauz, bale? Adibidez, push notifikazioek, esan dote zena, korreo, kuek eta horrek, jarraizen sartun baino, izango diez, ba, amamos moiniturik, amamos miniture, edo ez di sartun.
¿Vale? Setxik. Ba, modo arroesteko modu batzuk internet guztizek entzin dauilakon. Bakarrik ala izango dugu deizek batun. ¿Vale? Es lo que hay. Eta, bai, parkatu. Eta, beste modelo batzutan edo marka batzutan, Samsungekuek izaten zauien, okitza zauien, telefonue kolorien, ze pantaili kolorien izan baino, zuri baltzez ikusko da. Vale? Ez hau moduen, Samsungeko telefonuek okitzen daue, AMOLED-eko teknologize pantailen, eta baltzez ikusten dana, ez da biztute pantaili. Osea, gauze raro bat da, eh? Baina, bueno, zuriz dauena bakarrik biztuko da, edo kolorez dauena biztuten da. Baltzidien dauena, ez da biztuten. Orduan, horrek bebai, aurreztuten dau, hainbeste, ba, baterize. Vale? Bueno, da hemen daku. Memori motak, bale? Hau da, super garrantzitsue eta aparte, asko galdetuten zuien gauzatxu eta. Vale? Lau motatako memoriz eta os. Dauz, RAM memoria, barne memoria, kanpo memoria eta lainue. Vale? Garrantzitsuenetarikuek lehenagoko bizek, bale? RAM eta barne memoria. Zeitzik, bueno, lela guazko nahi ramagaz, bale? Ramak, hemen ekarten dagoen moduen, aldi baterako memoria da. Irekita dauzkagun programak hemen gordetzen dira. Gailua itzaltzen dugunean, memoria hau ezabatu eta hustu egiten da. Horregatik, aldi baterako memoria da. Bale, zer gu dago esan honek? Hemen, errez esan da. Bueno, ba, guk erabiltzen duzen aplikazioek, erabiltzen duen momentuen, RAM-an gordeten da. RAM memorizen gordeten diez. Bale? Horregaitzik, aplikazioen errezientez lehen esanotena, bitu. Esan nahuena, harinauko hemen ikusten dan aplikazioek RAM-a beteten dauie. Bale? Horregaitzik, gaur egunien aplikazioek gerota gehiago, gerota memori gehiago okupeten dauie lez, gerota RAM handiz haue okitzen badun, hobeto izango da, bale? Eta horregaitik be bai, gaur egunien 6 giga edo 8 giga edo 12 giga, bueno, 12 ja da de flipaus. Bueno, hainbeste rameko telefonuk existiten diez. Garestizek izango diez, bai, bueno, ba, egon dauzela, ba dauz, bale? Aplikazioak gero eta gehiago okupeten dauelez, ba, RAM-an bebai okupeten dauelez. Bale, orduen, zer sartuten da gero honega zer ikusi zedakona, barne memorize. Bale, hau zer da, ba, honetan da, naiz eta garrantzitsuena ez izan, erabiltzaileok arreta handia jartzen duguna. Gure artxiboak biltegiratzeko balio du bideoak, argazkiak edo musika. Hemen gainera sistema eta jartzen ditugun aplikazioak gordetzen dira, bale? Hemen aplikazioen datu guztizek naiz eta biztu edo ez biztu, hemen gordeten diez. Ez bakarrik aplikazioek, argazkizek edo beste edozein motatako dokumentuek hemen gordeten diez, bale? Gero eta barne memori handiz hau izan, hobeto izango da gure telefonurako, zeolan, ez da blokeatuko, bale? Gaur egun nien, estandarra, 64 gigako barne memoriz da, bale? Ikusten da moduen, nik hau asko jarraituten dut, eta, bueno, smartphonean mundue nahiko urretik segiten dut, eta, ba hori, media moduen, 64 gigako barne memoriz da gehizen erabiltzen dana. Bale? Gehiz hauku epe bai badauz, 128 giga, edo 256 giga. Gehiz hauku badauz, be bai. Bale? Bai horrek oso garestiz eti ez. Bale? Bale, bueno, gaur egunien, ondo da 64. Badakon gehiz hau, obieto. Bale? Oneri lagunduteko behar, ez da hain garrantzitsu ez, hainbeste telefonok ez da ekartena hau atala, bai,
be bai esaten da garrantzitsu badakon hobeto. Espakon, ba bueno, está pasando en ser. Campo memoria, ¿vale? Micro SD. Edo NM card beste Huawei-etan eta bueno, hori. Orokorrean gailu guztiei micro SD txartelen bitartez memoria gehiago gehitu diezaiekegu. Hauek barne memoriaren helburu berdina dute. Hau da, artxiboak eta aplikazioak gorde ditzakegu. Aplikazioak gaur egunien ezin diez gordeain errez, ¿vale? Gonzan momentu txuet Androiden alizaten zan dizela gorde bertan. Gaur egunien ez da inerreza. Bakarri gordeten diez datuek, osea datuek, artxibuek, ¿vale? Artxibuek argazkizek eta horrek musika eta horrek gauzek. Eta esan dote moduen, telefono guztizek ez dako je hau aukerie, ¿vale? Batez be garesti denak, ez da biek arten olako opziñorik, ¿vale? Google Pixel adibidez, edo OnePlus, edo olakuek, ez da biek arten olako opziñorik. Ona da, bai, bai, zer esaten da bie? Fabrikantiek honetan erdi errosoi dako, ye. Zaitxik, ba, kanpo memoriz ez da harine barne memoriz de baino. Osa, telefonue geldu hau edo astiru hau zungo da. Kanpo memoriz erabili bihar badauen, bale? Haze, zaitxik, ba, konexinuek ez dizelakon propioek ez diz eurenak, bale? Zein maz. Bueno, da, laugarren aukerie, lainue, edo, la nube. Kontu zeuri degaz? Ez. Disko virtual, oza, disko gogor virtualak direz, bale? Bertan gure artxibo guztiak gorde ditzakegu. Baldintza bakarra, internet konexioa edukitzea. Gaur egunien, jende askok, ez tot esango gehienak, bai, jende askok, interneteko konexio antizetakos eta onatakos. Eta aparte, wifi existiten da, bale? Eta esango zuie, bai, bai, nik ez dut erabiltzen lainue. Bueno, galdera bat tengo txutie. Gmail dako zuie, ziurrenik bai etxezta. Adibide bat bakarrik da, eh? Bueno, ba, zuen telefonuen edo zuen agendan dauzen zenbaki guztiek zeuen aitakenak, kamarenak, zemenak edo zer dan, bertan gordeten diez, ez da agendan, ez da? Bueno, ba hori agendie askotan lainoen gordeten da, zuek jakin barik. Edo ze aukera bebai dago haulan lainoen gordeten dana, WhatsAppeko elkarrizketak, bale? WhatsAppeko elkarrizketak bebai lainoen gordeten diez. Dekin zui hori, ez da? O bai, ziurren ipai etz. Bueno, ez bakarrik hori, ba, ez bakarrik elkarrizketak, argazkizek eta hori guztize, bebai. Adibidez, bebai, beste aplikazio, niri geizen guztaten dazten aplikazioa, Google Fotos, bale? Google Fotosek erabiltzen dagoena da, lainue, Googleen lainue. Bertan, guk nahi duzen argazki edo bideo guztizek alduz gorde, bale? Automatikoki gordeten da, gure telefonue, wifi-re konektaten dan momentuen, automatikoki izeten dauz lainora, bale? Eta doain. Doain, bale? Estupagaten, entre comillas. Bale, bueno, izatez, bertan gordeten diez, geuk esan, zer esan bari, bueno, guk konfigureta guk esaten txagu, bai, hemen gorde, da, geiz hau estu inbiar ezer, bale? Berak gorde bidauz eta listo. Daukera ona da. Bebai existiten zan, lehen, telefono bat lainue erabiltzen zagoena, inbeste gigagaz, ez daiz boste, un gigako lainuegaz, erosten zun telefonue, Nextbit Robin izeneko telefono bat, politxeta hori, eta horrek, bertan, barruen, okitxe zauen, berak telefonuek, hogeta mabi giga. Bai, aparte, beteten zenduniko horrek hogeta mabi gigak, automatikoki lainora pasatzen zan dan. Orduen, ba, bueno, esan aukera txarra, bale? Bueno, memorize, bale, zelan ikusi, zer dakun beteta eta hori.
Bueno, ba, hau esarpenatara sartun bigara, bale? Telefonun esarpenatara. Esarpenak, memoria. Edo, ajustes, memoria. Estako, seriku, o sea, estako galerarik, bale? Orduen, sartuten zarie bertan, eta hemen ikusten du zemat memori totala dakun telefonuen, bale? Amasei giga, hogeta amabi, irurogeta lau, eunda hogeta sortzi, berronda berrogeta amasei, boste eunda amabi, eta bebai gitzi hau, amasei baino gitzi hau, bale? Sortzi giga edo lau giga. Sortzi eta lau giga, eta amaseiku epe bai. Gaur egunien, apurtxu be kondenata dauz, ze ekarte, esan, guk erabiltzen duzen aplikazioek, ja, horren beste okupeten daue. Baitze, Android bera sistemak be bai, bale? Eta berak telefonuk ekarten dauzen aplikazioekaz, ba, amabi giga edo amaika giga okupeten daue. Orduan, lau giga gaz ez duitzen ezer. Hau esan da, bueno, amendaku, memoria del sistema edo sistemaren memoria, zenbat okupeten daue. Zenbat erabiltzen, zenbat hauen erabiltze geure, geure eskutik, bale? Eta datozen katze, bale? Ba, honek garrantzitsuk izango diez. Zeitzik, ba, ze askotan, esaten du, hau zer da, datozen katze, da ikusten du, ba, hemen ekarten dauen, eunda iru mega, edo ikusten du, bi giga. Eta, zer da datozen katxe? Bueno, ba, datozen katxe, izaten diez, katxe, edo memoria katxean gordetako datuek. Normalien izaten diez, aplikazinuen, aplikazinutan egoten dizen datu txikizek ez da binak balizo horren besterako, edo aplikazinut biztuteko, edo abizadan imitzeko harina, edo, bueno, ez diez garrantzitsueko honek datuek, bale? Orduen, bigiga badeku zen, hau ustu imide, bale? Zeran ustuten du, ba, ikusten du momentuen datozen katxe, bertan, sakatuten du, eta ekarkozku borrar los datozen katxe, edo katxe memoriaren datuak ezabatu. Aceptar, eta listo, ez da pasaten ezer, eta berreskuratuku honek megak, edo honek gigak, okupetak duzenak, bale? Nik, atalau, beti aholkatuten dut eitxie, ba, gitxi gora bera, hilien zehar bibidarrez edo bentsat baten, hilien baten, hau da, urtien ama bibidarrez, ondo dago eitxie, eta gehitza gutzen bazuen, hobeto, holan ez tatxue beteko, bale? Ze, memori gitxi dako zuen telefonutan, gero, esaten dozku, Google Playek, Google Play Storeek, no se puede instalar por falta de memoria. Duten gara ona, eta usuten du niko, tak, aiba, erantxe bai, zetxik, ba, bueno, ustu du lakon apurtxu be, bale? Garrantzitsu, garrantzitsu, batez be, hori, memorizen kontu gaitxik, bale? Bueno, archibo esploratzailea. Hau, gure telefonu apurtxu bet organizeta, gure telefonuen memorize organizeta edo antolatute okitzeko balizo dau, bale? Gure telefonuek, bueno, hemen ekartzen duen, aurrez jarritako aplikazioa izaten da, kasu gehienetan, bale? Antzinen, ez hauen ekartzen olangorik eta apurtxu bete esatezan desmadre. Orduan, topabizun, Google Play Storeen edo Android Market, antzineko Android Marketen, topabizan duen olango aplikazio bat, ba, obien funtzionatez hauena, eta bueno. Karpetatan antolatuteko balizoten dago. Bueno, datuek karpetatan, bale? Normalien, ja, berak aurretiz antolatute ekarten dazku irudiak, bideoak, musika, dokumentuak eta horre gauze guztizek, ja, ekarten dauz automatiko. Baile, askotan, geupe bai, geukin biharku, edo, bueno, eske, egiz esan, gure telefonu ja ekarritzen dago. Zein esaten da, ze karpeta izaten da apurtxu betel desmadre, deskargaz, bale? Hainbeste gauze deskargaten du, eta horrega itxik, honek aplikazinuk balizaten du, deskargatara sartuteko, deskargatako karpetara sartuteko, eta bertan ezabatuteko estuzenak bihar, edo antolatuteko, edo karpeta txiki, oza, deskargazen barruen beste karpeta batzuk sortuteko, bale? Da bertan gordeten duz, eta antolatute daku, eta nahiko ondo, bale? Nik, espako zuien zeuen telefonuen
holango aplikaziorik nik aholkatuten dut beti OI File Manager, ¿vale? Zeitzik, ba, datu gitxi eskatuten dau, gudot esan datuekaz. Memori gitxi eskatuten dau, super simple da, eta erresa da erabiltzen, ¿vale? Bai, hemen, ba, hainbeste aplikazio dauz, bai, funtzionaten dauinak ondo, eta ire edo zeinek balizoko dau. Hori bai, deskargaterakuen kontu zokin bide, ¿vale? Play Storeen ikusi bidu, zelango nota dakoien, eta zelako iritsi zait hausen, berari buruz, ¿vale? Tela marinera, ¿vale? Bueno. Zer egiten dugu argazkiak eta bideoekin? Bueno, hemen, hainbeste gauze alda pasa, ¿vale? Alduze, bueno, ataten duzeniko gero, alduze ezabatu, telefonotik ezin dira berreskuratu, zetxik, ezabatu tenduniko, zetxik ezin diz berreskuratu, momentuz, ¿vale? Ez dauelako papelerarik, ez dau berreskuratuteko aplikaziorik, edo Windowsen, edo Linuxen topagen duken moduen, ¿vale? Orduen, hemen gauzetxu bet aldatuko da, ¿vale? Android amaike, urrengo bertsinue urteten daniko, esan dauien moduen, bai egongo da artxibonek berreskuratuteko moduren bat, ¿vale? Despistes, esagatu badun, ba, bueno, bentsat, aldu berreskuratu. Aukeratxu txiki betokingu berreskuratuteko, eta hori. Bai, momentuz, deakusen telefonuekaz, ez, ¿vale? Badauen telefono zehatz bat, papelera bategaz, edo, bueno. ¿Vale? Bueno, zere aldiz egin, zer alda egin gehiago, bai, argazkizekaz eta bideukaz. Bueno, ba, ordenagailu batera pasa, ¿vale? Kabliegaz, telefonuri kablie konekta, eta ordenagailure imingu, ¿vale? Está biar ezer pendrive moduen aldu erabili eta bueno, erresa izaten da, ¿vale? Hemen be bai truko txiki bet dau. Gero esangot laugarren aukeratxu bet, ¿vale? Horregaz trukugaz. Da micro SD txartelan gorde, ¿vale? Hemen microSD-en bakarrik gordeko diez guk aterako duzen argazkizek eta bideoek, ¿vale? Gure kamariegaz. Ez WhatsAppetik bialdukten dozkuien argazkizek, ¿vale? Honek, memori barruen gordeko diez WhatsAppek guek eta horrek. Baie, kamarakuek guk bakun hori aukerie microSD jarritxeko telefonuen, alizango eda erabili, ¿vale? Ondo dau, ba, taten zulakon bera tarjetie, ordenagailure konektaten du gero, eta kanbizeten du lekoz, bale? Gero, bueno, logarrena esparkatu, hemen dator. Lainuen gorde, ba, Dropbox, OneDrive, Google Photos, Google Drive, alda erabili, bale? Argazkide gordeteko, gukudu moduen, edo zer dan. Badauz, lainuek automatikoki hartuten dauina gure kamarien karpetie, edo gure kamarien elbidie, eta segiduen lainora gordeten dauz, ¿vale? Hemen, esan duten moduen Dropbox, OneDrive, edo Google Drive, edo Google argazkia, ¿vale? Google Photos, fotos inglesez, dinot, ¿eh? Google Photos da erabilizena, batez bet, basetxik, gure telefonu egaz, erlazino antize dako lakon, Android egaz, erlazino antize dako lakon, eta gero bai, eure kargazkizek, bertan aplikazio barruen topateko be, errezago edalakon, dako lakon, bilaketa barra bat, bale? Bertan imitzen du, ondartxa, bueno, erderaz, playa, eta gure argazki guztizek, lainuen dauzen, gure lainuen dauzen, argazki guztizetan, guztizetatik, ondartxa batek urteten dauen, ondartxa bat urteten dan, argazki guztizek erakutsiko duz. Bale? Erakutsiko duz, ba, horrek. Orduen, ba, bueno, nik, bebai, aurkatuten dut batez be Google Fotos, ze,
Danatatik lekorik gehien dakon aplikazio da, ilimitado, bale? Ez dako limiterik. Guk aldu borde, guku duzen beste argazki. Zer pasaten da? Limitazio bidako zela, bakarrik. Holan, ilimitado izateko, kondizio edo baldintxabi dakoz. Zeintzuk? Argazkiek 13 megapixeletan gordeten diez. Hau, honek zer gudau esan? Zure telefonuek 48 megapixeletan albadauen atara argazkizek, gehizenez, 13 megapixeleko tamainuen gordeko dauz. 13 megapixeleko tamainue poster handi baten tamainua da. Bale? Orduan, zenbatetan, gure bizizen, zenbatetan gordeku, zenbatetan imprimeku, holango argazki handi bet, bitxitzen. Orduen mereziten dago. Eta, bigarren baldintxie, eta bideuri buruz. Full HD-en gordeko dago. Full HD 30 frames per segundo, edo alango gauze bat. Full HD, bale? Full HD gaur egunin erabiltzen den formaturik handizena da. Osa, gote esan, lauka existiten da, 8K bai gaur egunin hasi de existiten, baie momentuz laukak erabiltzie geure memorize beteten dau, hainbeste beteten dau. Orduen, ez dau mereziten, ez dau mereziten entre komillas, komilla artien, edo kakuen artien, formatu hau erabiltzie. Orduen, full HD-en grabaten baduen edo HD-en, ba, ez dau arazorik, bale? Da bertan gordeko diez. Eta listo. Bueno, honegaz ez dut gure esan, Dropbox, OneDrive edo Mega, adibidez, txarrak dizenik, onati ez, eta gure ordenagailu gazbe bai aldu erabili, Google Fotos bai, osea, bale, alda erabili. Orduen, harina huen esan dutena, ordenagailu batera pasatie, kable baten bidez, gaur egunien, lainuegaz, hau, konpondute dau. Bale? Zetxe dinot konpondute, ez dute azaldu ezer, kauan la letxe. Ja, gauzie da, zuk, telefono bat, ordenagailu batera konektaterakuen, batxutan, ordenagailu honek, edo ordenagailuek, edo telefonoek, ez diez konponduten, bale? Orduen, ezin zu atara bertatik datuek. Eta niri askotan pasadazt. Reinizie telefonue, reinizie ordenagailue, eta segidu bardin. Bale? Orduan, zer aldu egin gaur egunien? Ba, adibidez, Google Fotos. Google Fotos era sartuten gara, gure ordenagailuen bidez. Eta alduz, deskarga, guk nahi duzen argazki edo bideoek, gure telefonuen ata duzenak. Osa, hemen egongo dizen argazkizek eta bideoek, eta ordenagailutik interneten, edo lainoen, ongo dizen argazkizek, bardineti ez. Bale? Eta askotan, transferentzionek denporak itxiago erungo dau, kabletik pasatie baino. Dakusen interneteko abiaduriei esker, bale? Ez da flipada bat, nik asko gomendatute duten gauze bat da, eta hor dauen tresna bat da, eta aldu erabili, bale? Bueno, Dropbox, bale? Dropbox, da, ez dut esango lehenen gue urten zana, bai, lehenen gokultarik gue urten zana WhatsAppen moduen, de los primeros del mundo, bale? Bueno, hemen aldu aktibe, edo aldu aktibatu gure kameratik segiduen jarraiden izeteko lainora, bale? Ikusten zuien moduen, lehenen goko aldien, eskerreko aldien, aktibar subidaz desde kamera, bale? Alta egin. Eta bidizu epe baiz aldizize, bale? Eta ekarten dozku, hemen erdiko argazkizen, konfiguración de Dropbox, desaktibar subidas desde kamera, aldu aktibe edo desaktibe, ke archibo subir, ze archibo aldu zizen, argazkizek edo bideuek, eta zelan izen, bale? Solo wifi, oza, wifi bakarrik, ez gure datuek, gure operadorako datuek edo gure tarifa de datosetik eskentxiko interneteko gigarik, bale? Horrepe bai, asko esaten dago.
¿Vale? Bueno, pero da, configurar código, gestionar aplicaciones predeterminadas, etcétera. Bueno, y gause, sin más da. Ez du ikutu ezer, bale? Eta, ba, bueno, hemen, alduz ikusi, eskoiko aldien, ba, argazkidek edo, artxibuek, bale? Zetxik alduz beba izen, artxibuek. Google Drive eta Google Photos. Bi aplikazio diez, bale? Lehenago da Google Drive, eta zetako balizo da Google Drive? Ba, artxibuek gordeteko, karpetatan, edo ez duzenak gure karpetatan. Zer gordeten, zer aldu gorde hemen? Ba, adibidez, nanen fotokopia bat edo gure argazkire, gure arpiko argazki baten kopia bat, ba, gero eta ereina autopateko, edo holango antzeko dokumentuk gordeteko, bale? PDF bat, gure kurrikulume, adibidez, zeitzik, ba, ze holan bakarrik ez du okingo gure telefonuen, baizik eta ordenagailu batera, alba gara sartu, bueno, interneteko konexinu dakon, ordenagailu batera sartzin bagaran, bertatik berreskuratu aldulakon horrek datuek, bale? Sin más, estako misterio handirik. Beste moduen, Dropboxen moduen, eta laino guztizen moduen. Baina, bueno, Drive, ja gure telefonuen, ja aurretiz instalatute dator. Gero, Google Photos, bale? Hori, molinillo edo, bueno, umien jostailun argazkiko ikonu dakon aplikazioa, ba, berton bebai, gordeten daskuz, bueno, sartuten gara momentuen argazki guztizek ikusten duz, bai, gero, behien kolekziones edo mizkarpetas edo ekarten dagoen lekuen, albumetan gordeta urteten diz honek argazki guztizek, bale? Eta automatikoki bebai antolatuko dozkuz, kolaz, animazio moduen, edo pelikula, edo lekuek edo gauzek edo horrengo gauzen moduen antolatute itxikozku guk ez ere inbarik. Bale? Zer dako ona honek bebai? Ba, guk bebai aldi izango dudu zela sortu albumek. Zetako beste pertsona batzukaz bananduteko, elkar bananduteko. Bale? Hemen beti esate dute moduen oporratan guez. Bale? Lagunekaz, porratan guez, eta bakotxak egun argazki atalauz. Zer ingu, WhatsAppetik bakotxak horrek egun argazkizek bialdukuz? Ez, bromatan bez, segin, eh? Zer ingu, Google Photosen album bet sortuku, gure egun argazkizek sartunguz, eta gero gure lagun guztizekaz bananduku hori albumen. Eta bertan, euren beste egun argazki sartu ingo dauie. Eta guri notifikazio bat bakarrik helduko dazku. Bakotxeko notifikazio bat bakarrik. Eta bertan okinguz argazki guztizek danak antolatute ordena honan eta dana. Osea, niretzako da aplikazinorik eta garrantzitsuen etariko telefonuen. Bale? Esko gustaten da ezta. Da OneDrive, hau, ba, Dropboxen estiloku da, bale, bardin, kameratik bai aldu zizen, honek, zuzenien argazkizek eta bidizuek, limite bat okitzen dau, limite bat, gudot esan, almazenamen duen, bertan, limitazio batako, ba, estaitz, bost, amar giga, amabos giga, hogei, berrogei, berrotamar, bale, labur geratuten dizazkanien, eh? Bai, bai, bueno, alduz kontratatu gehiz hau, pagata, hien ez da itzen bat euro, eta, bueno, ba, hor dakuz, bale, hori aukeri daku. Zer, honek ez dau automatikoki ez dau ez dauzko imitzen albumetan, bai, bai, bueno, ondo dauen gauze txubeta, bai, eh? Bueno, da aplikazioek, bale? Garrantzitsu da aplikazioek ze aplikazioa instalatzen duen eta zelan ikusi eta ze gauze eta dana, bale? Eta nondik, bale? Nondik, zeintzuk eta zelakuek. Garrantzitsuek. Bueno, aplikazioek zertxu tira, programak, guk instalatzen duzen programak edo tresnak, adibidez WhatsApp eta horrek, Facebookeko aplikazioa edo zein TikTok adibidez, bai, bale?
Hori, kaseta gunien, TikTokeko kurtsu bai uste dut asko dala emoten, egunen baten, edo alango gauzertxu bat. Ogon, adi egon, bale? Eta, bueno, aparte, inciso bat, edo alango kitkat bat egin bidot, ze, batez be, kaseta blog, gure blog, kaseta guneko blogean, askotan, aplikazio hori buruz itzen du berba, bale? Eta oso interesgarri da dizen blogati ez. Eta benetan dinot. Bueno, segi dukot, jarraitukot, aplikazinukaz, bale? Aplikazino honek, ez da instala eta listo, bale? Lantzin betan, okitzen daue, hobekuntze jarraitue, aktualizazioen bidez, bale? Honek aktualizazioen bai gure telefonu okitzen daue. Garrantzitsu da, honek aplikazioak beti okitxe hobetute. Zeitzik, ba, atake, hackerretatik atakiek bebai saiestuteko edo bentsat hobien okitzeko kontrolata edo zer da. Vale? Bueno, aplikazio honek memoriz beteten daue. Vale? Da, doain, osea, doain da, bai memorizen txako ez, memorizek, memorizen gordeten diez, eta, bueno, ba, okupetan daue apurtxuket. Vale? Eta asko. Rekurtso gehien kontsumiten dituzten aplikazioek ba, dauz aplikazio batzuk, jokuen moduen edo lanerako erabiltzen duzen aplikazio batzuk, rekurtso gudo esan baterize eta memorize, RAM, bale? Batez be eta memori normala be bai. Asko dauz, bale? Eta hemen ekaten dauen moduen, kazeta blog, bale? Bertan daku, mugikorreko bateria eta errekurtsoak asko gastatzen dituzten aplikazioak. Bertan azalduten duz, zeintxuti zen, batez be, bueno, edo geizen, geizen edo, eta guk erabiltzen duzenak normalien, bale? Adibidez, Facebook, geizen erabiltzen dauen, errekurtsorik, errekurtso geizen erabiltzen dauen aplikazioa da, bale? Facebook. Danatan, danatan eskatuten dau, bale? Instalata, beste kurtso baten, ja, azaldute dau, eta, bueno, kurtso, beste itxaldi baten instalate dau, ja, azaldute, oen guen, desinstalatutie azaldukot, bale? Hau, modu bitzen alda egin, bale? Nik modu baten esango tontxek, agero, beste baten. Lehen amoku da, esarpenan bidez, bale? Esarpenak edo aplikazio administratzailea, edo ajustes administrador de aplikaziones, edo ajustes eta aplikaziones, bale? Hemen, sartuten garan momentuen, ez dasku urtengo pantaila hauek, bale? Urtengo daskune da, lista oso bat, bale? Eta guk, ba, adibidez, Candy Crush, hemen urtetan dagoen modun, Candy Crush gure badun, desinstala, bertan, zerrendan, topabidu, alfabetiko ki dauz ordenata, bale? Orduen, C letrara jungo gara, eta bertan, bueno, topaku Candy Crush, bertan, sakatuten du, eta urtengo dazku botoi bi, forzar detenzion edo desinstalar. Gu, kendu gure badun, emoten txagu desinstalar eta kitxo, bale? Zer pasaten da, ja, aurretiz instalatute dauen aplikazio bat, espadun gure erabili, aplikazion de Google adibidez, pase txike, zer da lata, bale? Ezin izango desinstala, ezin izango kendu. Orduen, zer inbidu? Deshabilitar, bale? Desgaitu, bale? Ba, esan dote moduen, Candy Crush, esan dote moduen, ba, adibidez, hemen ekarten dago aplikazioan de Google, bai, ez du, gure kendu Google. Gmail, bale? Gmaileko aplikazioa topaten du zerrenda horretan, emoten txagu bertan, klik, eta emoten txagu deshabilitar, bale? Edo inhabilitar, edo alango gauze bat. Eta, ja, ez dazku, urtengo aplikazio guztizen artien. Osa, zerrendan bai, hor zerrendan bai, aplikazio administratzailean barruen bai, bai urteten garaniko danatik eta
aplikazio guztizek ikusi guzeniko, ja ez da urtengo. Bale? Eta horrek zer ingo dau, ba, memoriz ebe bai, ustuko dau apurtxu bet. Ba, bueno, sin más. Hemen, telefono batzuk hau aukeri dako hie. Bale? Alduz mobidu, alduz mugitu, honek aplikazioen datuek, bale? Ez adote moduen. Ezarpenak aplikazio administratzailea sartuten gara dokudun aplikazinora, Candy Crush, adibidez, eta azpiko aldien ekarko dau mobera la tarjeta. Honek, gaur eguneko Androideko bertsinutan ez da existiten. Bale? Baie, oindala urte birarte edo urteten zan. Asi que, oindala urte birarteko telefonutako zidan modelo, 2018ko modelutak arte, ba, bai okingo zuia, orduan, alzuia aprobetsa. Alanda guzti be, estatxuia mobiduko zuik, bale? Parte txikitu eta bakarrik mobiduko da. Bale? Eta, itxaron, eta, esadoten moduen, lehen, hirugarren modu bet, ba, memoriz eustuteko, edo aplikazio bat desinstalateko, bale? Izango da, sartunde Google Play Storera, bale? Zuk, badakizun, ze aplikazio guzun desinstala, adibidez Candy Crush Saga, osta bere zangot, bale? Google Play Storera sartuten zara, bilatzailien imitzen zu Candy Crush, sartuten zara, bertan aplikazioen eta ekarko txu, instalar, osea, ez, ekarten txu normalien instalar, bai hemen kasuen ekarko txu, abrir edo desinstalar, emoten txasu, desinstalar eta kitxo, bale? Kenduten da. Hau da, zuzie Google Play Storera, bertan topaten zu, eta listo. Bale. Jarraituko, bale? Aplikazinuk eguneratutie. Hau oso garrantzitsue da, bale? Oso garrantzitsue, base, obetuten dauilako neuren errendimentue, eta hor lango gauzek, bale? Errendimentue edo, posibles ataques de hackers, horretanak blokeatuko daue edo aldan gehien blokeatuko daue. Zela nahitzen da hau? Bueno, sartuten gara Play Storera, Google Play Store, gure telefonuen, eta goizen eskerraldien hiru arraize urtengo daue. Ia, nirea, amen, hiru arraize urteten daue, ezta? Ba hemen, emoten txagua txamarragaz, eta urtengo dazku barra lateral bat. Ekarten dagoena, nire aplikazioak eta jokoak. Edo, mis aplikaciones y juegos. Bertan emoten zu, eta urtengo datxuile aktualizazioak edo aktualizaziones. Bale? Hemen, bako zuien aktualizeteko edo eguneratuteko aplikazio bat baino gehiago edo bat, edo zer dan, ekarko txuile aktualizar. Bale? Edo aktualizar todo. Hor, emoten txagua aktualizar todo, eta listo. Bale? Alanta guztibe gudote zan, gudota abize, hemen kasuen, wifi-re konektata egon bigarala, bale? Ba, zetxik ostantzien, gure datutatik zango dau, eta ba, ez dau ondo, bale? Ez dau, no mola. Asi que wifi-re konektata gauzeniko, aprobetsaten du eta instalaten du, aktualizaten du. Ez bako zuien, berrogeta margiga, bale? Berrogeta margigako tarifa de datos. Bueno, orduen, gomendioak. Erabiltzen ez diren aplikazioak desinstalatzea, bale? Ba, zeitzik, ba, holan, bat, baterize jaten badauen bebai, kenduten du zorrek aplikazioak ez duzenak erabiltzen, eta ez dauz jaten horren beste. Eta, aparte, ba, memorize berreskuratuko. Zer denez dakigune zer ez desinstalatu. Osea, espakizuien zer zauzien desinstalaten ez desinstala, bale? Altuntun ez da balizo. Segero, igual etxu funtzionatzen telefonuek, eta lamos kagau, esaten da modun, bale? Eta aplikazioek eguneratute wifi-re konektatute, esaten moduen, bale? Ez gure datutara, porque, uff, nero estantzien, marronetiz. Bale, optimizazio tresnak, zein txuties? Ni ekemen ez dut gomendatuten askotan holangorik, bai, gomendatuenak izaten diaz C-Cleaner, memoriz askatuteko,
Discus Age edo Greenify, ¿vale? Iruretatik nire ustez onena Greenify da, ¿vale? Aplikazioak murriztuteko. Bestiek ez horren beste. Bueno, Disk Usage bai, memoria ikusteko eta zer dauen zer dauen okupeta. Tekliner ez horren beste. Ananda guzti be, bueno, guk egiten badu mantenimendu memoria kache borrata eta ezabatu dut eta horre gauze guztiek eta ez duzenak bihar aplikazioak. Duzen aplikazioak bihar ezabatuten baduz edo zer dan, itxu, ez du bihar, eh? Ez gomendatuek, Clean Master, batez be, eta Battery Saver, bale? Zetxik, honek bateri asko jaten dauie. Denbora guztizen dauzelakon lanien, denbora guztizen, eta asko ganera. Eta azkenien gure baterizek asko pikutera zungo da. Vale? Bueno, eta zer pasaten da, bueno, a Play Storeen antzeko aplikazio gehiago daude. Egokia aurkitu arte probatu. Vale? Hainbeste alternatiba dauz Play Storeri, vale? Adibidez, Amazoneko denda. Denda, eta ez gauze fizikuk erosteko. No, aplikazioek. Da, Play Storeen antzeko bardine, bale? Gero beste batzupe bai dauz, itxaron, Zetxik nik hemen dakot bat, eta dako izena App Gallery, bale? App Gallery, Huaweiek dakoena, edo Galaxy Store, Samsungek dakona, eta Olanguek. Olakuk, hainbeste dauz. Horretik, kanpora, kontuz. Zetxik, ze dauz, hainbeste denda, doain alzuzenak lortu, hainbeste aplikazio, ordaintzen dizena, hainbeste aplikazio, baie, kontuz okin bidea ez, etxik, honek aplikazioak ez dauz ondo zain dute. Zetxik dino tau, ba, Play Storeek berak antibirus antzeko gauzetxuketako edo, ja, berak, bale? Analizeten dauz, horrek aplikazioek eta holan ez da txuzatxien ezer rarorik. Eta bestitan, ba, Aptoide edo Aurora Store edo alango gauzek, dize alternatibak Play Storeri, ez dako jo lakorik, orduen. Nik elekin edo tesokingo. Hale? Orduen, Play Store, App Gallery, Galaxy Store eta holakuek, ba bai. Amazon App Store edo nango gauzea, no. Hale? Lehenetxiak berezko markako dira, bale? Funtzioak, denbora asko artxiboak garbitzea, RAM memoria eskatzea, aplikazioak optimizatzea eta gailuko segurtasuna, bale? Honek askotan egoten die sartu dira gure telefonutan, bale? Depende, bueno. Samsung, Huawei eta holakuek, bai, badakoien euren kapa, personalizazio kapa, holango aplikazio bat dakoie, bale? Artxibuek garbitzu die, bueno, hemengo zerrendin moduen, bale? Beran markakuek diez. Da, ondo dauz erabiltzie, da, botoi bat ikutu eta listo, bale? Ez da engatsa. Hemen ekarten dago moduen, ba, zeintzu diez, Samsung, HTC, Huawei eta LG, bueno, gehiago, askoz be gehiago dauz. Smart Manager, alzu lortu, bueno, Samsungekue alzu lehenetxiz jarrita, oza, ekarten dau telefonuek, markaren esklusibue da, bai, ezin zu deskarga Play Storeen bitartez. HTC-na adibidez, Boost Gay, edo Boost Plus, Boost Plus, gracias. Alzu, oza, bertan telefonun dakar, bai, ez da markien esklusibue eta alzu topa Play Storeen. Eta Huaweiena, ba, telefonoko administratzaileek, ba, bertan ekarten dau, bale? Normalien eskoba baten itxurako ikono bat da. Hau, ja, berton ekarten dau telefonuen eta markien esklusibu da eta ez dator Play Storeen, bale? Eta LG-na, ba, bebai, bardin. Bai, ze pasaten da, ezarpen atara sartu bizara, bale? Ez da aplikazio bat. Ez da ikono bat berantzako. LG Smart Cleaning. Eta ezin zu topa Play Storeen. Bale? Da, hau da guztize, momentuz, bale? Txapa, bale?
Bai, izatez, oso garrantzitsue dizen puntu asko diez, bale? Nire ustez, ba hori, esadote moduen, telefono okitzeko ondo eguneratute eta ondo zaindute eta dana, ba, paso batzuk jarraitu bidu, bai, batez be, ba, baterize kontuen hartun bidu, memorize alik eta ustuen okin, ez ustuen, ez dana utxitxute, baizik eta bi ardune bakarrik instalata okin, oso garrantzitsu da hori okitxi ez, eostan ziren, la podemos liar, ¿vale? Eta, ba, holako gauzek, ¿vale? Gero tresnak alzuz erabili, eta, bueno, dakoien tresnak alduz erabili, eta listo, ¿vale? Galderarik dako zuia? Badauen nonor. Kaixo. Bai, badau. Galderarik? Bai, en castellano sí vamos a hacer, sí estamos haciendo. Como bien dice Raquel, el 20 de junio a las 11 hubo esta misma charla. Kaixo itxaso. Bai. Euskeraz eta erderazko itzaldizek egongo dira, eta bueno. Bako zuile zalantzarik, parkatu, astirozun badan gauzi edo, ez da, nik. Bale? Ez dau galderarik? Minitu beti txikote, bakarrik. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Bai, bai. Bueno, bentsat, podcast moduen alda erabili, hau bidizu, eh? Dena izoztut egoti, eh? Baina, bueno, txapa-txapa, eh? Estáis konfigurazioa ondo egon da, bai estáis txik ez da hauen urten ondo. Hori izan da neure helburu, eh? Ondo azaldut egotie edo garbi behintzat, eta bueno. Bai, bale, ze aplikazio, ia itxaron, eh? Atxera botakot, Jesús, ya. Gomendatuten dotze esenak. 10. Greenify. Vale. Greenify. Joe. Astute dakot. Eta disk usage. Batez be. Vale. Eta bai OI file manager o file manager o output input file manager dizelakon oso bueno, Greenify baterizen txako da batez eta disk usage edo OI file manager antzekuti ez. Nire ustez OI file manager onenetariku da. Da super aplikazio hasikeratik, Androiden hasikeratik existitzen den aplikazio bat da, nire lehenagoko Androidetik instalaten dute smartphone guztizetan, vale? HTC Tattoo izan nagoenikotik, eta aplikazio total ona, eta bat ez bebai, bueno, esadoten moduen, Google Fotos, hori, espako zuien edo espa zuien erabiltzen, oso garrantzitsu edan aplikazio bat da. Bale? Ez da itxo zer astuten badazten. Bai, bueno, ondo daudana? Jala esterezateko ordu dela, eh? Ez broma da, broma da. Ja, zuen komentai zutara itxaroten nahu edo? Bale. Ondo. Ba, bapes, ea, urrengo itzaldi dezaotena, datorren eguenan, edo datorren ostegunean, dauena, ustailaren bizen, atzaldeko zeiretan, erosi etzetik irten gabe, gaztelaniaz, bale? Oso garrantzitsua dan gauze bat da, gaur egunean, ba, gauzen egoeran batez be, erosketak itxeko, bale? Eta, bueno, datorren aztien, bebai, aztiartien eta ostegunien, zazpizen, San Fermin,
eta edo Fermin deuna, baina bueno, 7 de julio San Fermin. Tokatzen da txonari neuri. Ui, neuna izazpizen. Bueno, bapes, ba, hemen txitxo etorko nahi de San Fermin, así que... así que hori, vale. Bueno, ba, ondo pasa gaurko egune, eta hemen itxarongo zaitxu gu, ja. Eta, astu barik, kazeta guneatik, segidu, Twitterretik, eta Facebooktik, Facebooketik, vale? Eta, bebai, mesedez, kazetaguneko, logikamente, kazetaguneko kanalera, suskribe, edo, apunte zaitxezie, guri ilusio handiz egingo dauzkulakon, vale? Ba, bueno, ondo ibili eta gaur, ba, aprobetxagune. Aio!